Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Kalean dabil beti sombrerua jantzita. Inil Maria, Burua eragin eta farola kautsita. Puskarrontzi desente, Vicente potente, babarrun kiloterdi jandu de repente. Ene Vicente, adiskiden xudurra korda biltzatente. irribarretako za, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebrea. neskato txingo maialen turingo, ama baitu bikingo eta aita gringo. Ta zere gringo, Igandea domingo arrautze gorringo. Beti festetan da bilgure Martin Tintin, jairik somatu eskero lanari aldegin. gora San Fermin, Fandango porruxal da martxatariñarin. irribarretako za, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebrea. Handi ustetan beti denez Salvatore, txuspa txarangan dugu direktore. Alba balore, Frak luzea jantzita hor dabil dotore. Desastrerik behar bada, xotero bombero, hausokoek diote da gola ondoero. Afaldu ezkero, Sirena probatzen du kamioian gauero. irribarretako za, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebreak. Irribarretako za, xelebrekerietan, igiaja algaraz, gure xelebreak. Jaun Andreok, ladies and gentlemen, madame et monsieur, kakuposto intxortako zaindariak, jai zoriontsuak opa dizkizue bilbotar guztioi. Gora festa eta parranda! Kaixo, perretxiko ergelak, ze gustatu alzaizuen nire dantza? Baina ze, gaur ere zarata eta bulla ateratzen? Riau! Moskeatu egingo naiz, Kabreatu! Akabo fandangoa! Gora kakuzai! Aurten, nik antolatuko dut aste nagusi kakatia. Eta maskota ere aldatu egingo dut. Marijaia izan beharrean, marikaka izango da. Bilbotar mukisuak, laizter jakingo duzue, zer denona. Iso! Tontolapiko kuadrilla. Ikusi eta ikasi.
Gora Kakusai! Aupa lagunak arratsaldeon guztioi! Aupa Bilbo, zer modu zaudete? Aizu hemendik ez da ezer entzuten, zer modu zaudete? Ederki ba, zuek ondo eta gure ederto gaude, baina Felipe Gixajua neka eginda iritsi da Bilboraino aizue. Zer, jaten eman barko diogu ezta? Ederki ba, tira, gure ikazkinak aukeratzen hasiko gea. Pepillo! Ui, tira, badirudi, gaur nik bakarrik antolatu beharko dula zozketa. Kaixo Bilbo! Arratsaldeon Maitane! Baita zuri ere, aizu, barkatu baina nortzarazu. Borja Mari naiz, Portugaletekoa. Pepilloren iloba. Osabak tripako mina dauka, eta ni bidali nau zozketa egitera. Hau da nobedadea, tira, gauzak datozen bezala onartu behar dira, eta beraz, zozketarekin hasiko gara, Borja, bai? Ia ba, lehenengo lehiakidea. Ia ba, ja nor dugun lehenengoa. Zein da? Borja Mari Astondoa! Eta tokatu, Ia nor den urrengoa, zure txanda. Bigarren ikaskina! Borja Mari Astondoa! Eta hirugarrena, ia ba hirugarrengo ikazkina nor den, ia ba, hauxe bea. Borja Mari Astondoa, noski. Eta laugarrengoa, Borja Mari Astondoa. Arranokola, Borja, zer dau? Azalpen bat nahi dut berehala. Ba, argi dago, nik eramango dut bizikleta, ni naizelako ikazkin bakarra. Pepillo! Segurola. Segurola ez, egurrola! Ai! Bueno, ez daukazu niri bizikleta emateko inongo asmorik. Ez da pentsatu ere. Baina, manillar txiki bat ere ez. Bueno, bozina txiki bat txiki da. Ez eta ez. Ara, asko jota, errubera bat. Kaka zaharra! Pintxazo de raukidut. Pintxazoazuk, buruan daukazu, Aberia galanta, tira, has gaitezen zozketa ganoraz egiten, eta tramparik gabe, ia ba. Bueno, beste ikazkin batzurekin saiatu beharko gara orduan. Gara, gaur ere Euskalduna ikazkinez betea. Ederki ba, hauek bai diela benetakoak. Ikus dezagun ba lehenengo lehiakidean orden. Ja ba... Jure Alvarado! Aupa Jure, norri azterazka! Aupa, guapísima, arratsaldeon, ze modu zaude? Ondo, zuk ez duzu Pepillo bezala trampa ekingo, ezta? Ez noski, jaba bigarrengo lehiakidea zein den? Jaba... Talde gorriko bigarren lehiakidea, Iker Animaro! Aupa Iker, arratsaldeon! Ondo!
ezta? Bai, ederki bat, talde gorria ezagutzen dugu. Oso ondo eta orain badakizue talde urdineko ikazkinen txanda! Eta hemen lehenengoa. Maitane Sobrino! Hola, guapa. Hola. Kaixo, bizikleta dukatu ezkero erdiban egingo aldegu. Ez. Ez? Oi, ez gara lagunak izango orduan, Ea, bigarrena, talde urdineko bigarren ikazkina. Ibai, kamara! Arratsaldeon, Ibai. Arratsaldeon. Rosko puska zara zu, Bai. Oso ondo, horrelako mutikoa behar ditugu, sasoitxua gaizue. Hori da, aizu eta lehiaketarekin hasi baino lehenago, ariketa batzuk egitea goaz. Gero arte lagunok, aio, baina arte! Agur! Kaixo, tarrekete, kaixo! Txirri naiz, zer moduz bilbotarrok? Baina, zer de montre! Ni festa egitera etorri naiz, eta festa itzela egingo dut! Eman egurrak akuzai! Eman egurra! Bilbotarrok, mundua, hobe izango litzake, hobeagoa izango litzake, txirriñosoa, maltzurragoa izango balitz, gora kakuzai! Gora! Gora! Kaixo, tarrekete kaixo! Zer moduz bilbotarrak ondo? Senarreta emazte, hemen Euskalduna jauregi eder honetan begi biztan daukazue kutxa magikoa. Magikoa, Tramparik gabekoa, trukorik gabekoa. Astear dago Mirritxan handiaren ikuskizuna. Ara, nire! Ior barrenean sartu eta ordu bete zisilik egoten baiz, bake galanta izango diogu beste guztiok. Deitu telefonoz, sos deiak. Stop! Ezpata zorrotzonekin, kutxa magikoa, sulatu egingo dut! Norbait, barruan dagoela jakina! Ni diona, sos deiak mesedez, telefon. Lehenengo voluntarioa...
voluntario bat txiribiton. Sentitzen diet, baina voluntario horpegia daukak potalon, Bai, bai eta bai, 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 bai. Leandro, bai! A fastidiarse, txiribiton, voluntario obligatorioa izango aiz, orduan. Mamut, erraldoia, listo xaok orduan. Orain, ezpata magikoarekin, zeharkatu egingo dut. Ai, ama, hau tragedia. Txiribiton, liposukzion! Txiribiton, txilima ederrak egin ditiate. Niri burla. Habrase visto. Ara, bravo! Gorila basantiak alde egin du! Vamos, Txiribiton! Txiribiton! Ateren azazu hemendik, hemendik, bereala. Mirri iaiz, mirri txan handia, beraz ik jakin beharko duk hortik nola atera. Eta bestela, galdetu iezaiok Txiribitoni, ea nola esfumatu den bera derrepentean. Atera eskatrainoriak, katastrofikoa naizen. Katastrofikoa, klaustrofobikoa izango aizmoten. Klaustrofobikoa. Lagundu, socorro. Adizkide talde bat gara, Talde bat, Bai, hortan arrazoia du. Talde bat gera. Eta guri taldeak asko gustatzen zaizkigu. Batez ere gure taldeak. Osasuna, Erreala, Eibar, Alavés, eta batez ere Alde! Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, euskal talde guztiak. aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, euskal talde guztiak. aupatuko ditut nik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik, Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. gure aurrelari bizkorrak. Baloiaren atzetik, Eskerreko sartu du, bizutoinen artetik. gure aurrelari bizkorrak. Baloiaren atzetik, Eskerreko sartu du, bizutoinen artetik. Osasuna, gol, gol, gol. Alavés, gol, gol, gol. Reala, gol, gol, gol. Atletik, gol, gol, gol. Osasuna, gol, gol, gol. Alavés, gol, gol, gol. Reala, gol, gol, gol. Atletik, gol, gol, gol. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako,
presta gaitezen denok, olatuetarako partida hasi da eta gustatu zaigulako, presta gaitezen denok, olatuetarako osasuna juba, Alabel Yuba, Reala juba, Athletic Yuba, osasuna juba, Alabel Yuba, Reala juba. Athletic Yuba. Osasuna talabez, Reala eta Athletic euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. osasuna talabez, Reala eta Athletic euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Gaixo, bilmotak preziosoak, birri naiz, zer moduz, ondo? Baina ze arraio gertatzen da, badakit ez naizela, mirri potxa, baina kakuzai handia naiz, eta egurra ematera nator! Mundua asko zobeagoa litzake. Mirri bihurria gaiztoagoa izango balitz. Gora kakuzai! Ere bai, ezagutuko dugun lehenengo lehiakideak Jule Alvarado izena du. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizu Jule, galdera bat. Zu nagusi izana zarenean medikua izana ezu, ezta? Bai. Ze motatako medikua? Umena. Umena. Aizu, eta dantzan primeran dakizula esan diate. Egia da? Bai. Ze dantza gehien gustatzen zaizuna? El borracho. El borracho? Seguro oso divertigarria dela. Aizu, eta bigarren lehiakideak Iker Animaro izena du, baietz? Iker, gauza bat, zu nagusi zarenean ze izana ezu? Pintorea. Pintorea? Aizu, eta nolako pintorea? Hora, artistikoa edo paretak eta brotxa gorda esaten dena? Brotxa. Brotxa gorda, ederki ba, seguru bikaina izango zela bat. Talde gorria ezagutzen dugu, animo biltzat, eta txaloa, mesedez! Ederki, eta hemen dugu, talde urdin super jatorra. Nordan eskapolita hau? Maitane. Eta abizenik baldu, Maitanek, gure buruzagia Maitane, baita? Sobrino. Sobrino, oso ondo. Konta eguzu zen den zure zaletasunik handiena. Dantza egitea. Dantza egitea, dantzari fina izango zara seguro. Eta zure pelikula favoritoa? Una serie de catastróficas desdichas. Barkatu, berriz? Una serie de catastróficas desdichas. Bueno, euskaltzain batek etorri beharko du izen hori euskalatzea, azte izena. Eta nor da morrosko jatorra hau? Ibai Kamara. Ibai Kamara, oso ondo. Konta eguzu zein da zure zaletasunik handiena? Futbolean jolastea. Seguru. Eta non jokatzen duzu? Begoña futbol taldea. Begoña futbol taldea, oso ondo. Hemen dauka atletikek etorkizunerako zentral dotore bat aizue. Eta oso ondo, txalo zaparra bat meserez gure talde urdinaren zat. Eta datorrela gure Felipe maitea. Felipe, ator! Badator, gure tren maitea, guatzen atorun! Ia ba, lagunok beti bezalaxe talde gorriarekin hasiko gara, beraz, Jule, zure txanda da, hartu lekua, hemen duzu, eta hasi nahi duzunean, haupa Jule! Haupa eska! Ia ba, Hori sasoia! Animo Jule, lasai, Iapa! Konzentratu! Oso ondo! Hartu da,
Meñiker, bat, bita, iru, eki! Ia ba, ia! Lasai, Epa, ondo, indarra! Ia ba, Iker? Lasai, Iker, animo, eki! Bi, bikai! Ia ba, epa! Animo, Iker, epa! Ia ba, epa! Lasai, konzentratu da, epa! Animo, Iker, ia, epa! Ia ba, iru! Eta, epa! Iker, lau guztira! Erki bat talde gorriak bukatu! Lasai, deskantzatu bankuan, eta ikusizagun talde urdinak zer egiten duen. Maitane eta Ibai, zuen txanda. Ja, Maitane. Hasi zu. Jarri zaite hor, lasai eta hasi nahi duzunean. Nago, Maitane! Epa! Ja, Maitane, epa! Lasai, epa! Lasai, Maitane, lasai. Epa! Ja, punteria hori. Bat, epa! Ja, bat, epa! Zoskatu. Bi, epa! Ja, Maitane, lasai. Iru, primera zaitza. Oki, ja, bat. Epa! Ei! Animo, Maitane! Ederki dituzu, Maitane, lau guztira! Eta orain Ibairen txanda da, azkena zea, Ibai, hartu lekua, eta bat dita iru, hasi nahi zunean! Iepa! Animo, Ibai! Bat! Oki! Bi! Primeran! Iru! Zartu da! Epa! Iaba! Lau! Iepa! Epa, zei! Ongi, Ibai! Zoi! Iaba! Zazpi! Zortzi! Ederki bat! Zortzi lagunok, beraz bitalek amabina sartu dute, berdinketa daukagu, Pepillo? Zetalek pasatuko da finalera. Tokian eta... Nor pasatuko da finalera, gorri urdin! Gorri! Ederki bat! Bazen lagunok finala bukatu da, etorri honea! Iaba lagunok, azte final erdia, talde gorriak 12 sartu ditu eta urdinak ere bai, baina erruletak zera esan digu, gorria finalea pasatu dela. Osondo eta talde urdinak gure motxila dotoreak eramango ditu etxera opari bezala eta Euskalduna antzokiko txaloa aztetzen jau. Hori da, eta jola zabainik anez da bukatu, gu entrenatzera guaz, finala antolatzera, gero arte lagunok, agur! Agur! Txiribiton! Txiribiton, haze piura. Ze, azken orduko albiste bat aldaukak edo? Ara! Telegrama bat! Jupi! Seguru niretzat izango dela. Seguru. Berri, ikapenaz dakik irakurtzen zeapotoa. Beraz, telegrama niretzat du. Gezurra! Kendu paretik, potolon! Ahores! Está bueno, ¿eh? Ahores! Attenzione! Stop! Oh, txirri! Hemen xagok nire telegrama! Ekatzak, nik irakurriko diateta. Txirri. Zer? Ikesin duk irakurri. Oso nervioso, oso urduri. Histeriko. Nahaztu igual, eskonfunditu igual, seguru. Agoizili profeta apokaliptikoa, iso. Mila esker, Txiribiton. Txiribiton, kontrabandista. Txirri, pitxirri.
Stop. Mirri, pakirri. Stop. Txiribiton Pantoja. Stop. Kategoriako zozomikoteak zarete. Txotxolo kompletoak. Stop. Zuen buruari barre egiten ikasi behar duzue. Stop. Egin barre. Jo, jo, jo. Barre egin. Ja, ja, ja. Stop. Sinatua. Mok, mok. Rekete, stop. Txiribiton! Arrazoi du txiribitonek, barre egin behar dugu. Ea zuek denok ere nola egiten duzuen barre. Barre egin! Lotxarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Azalak pustu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Lotxarik ez dugu barre egiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Mazalak pustu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Badakit ez naizela txiribiton potoloa, ez da mirri potxa ere. Kakuzai handia naiz, eta egurra ematera natora! Bai, mundu asko zobeagoa litzateke, txiribiton, potolon, gaiztoagoa izango balitz. Gora kakuzai! Gora kakuzai! Kaixo berri! Aizen finalerdiko berdinketa hau da bere, hemen txegitu primerako bi finalista. Lehenengoak Jule Alvarado izena du. Umen medikoa izan nahi du nagusitan. El borratxo dantza dantzatzea ikaragarri gustatzen zaio. Eta bere lagun Mairi musu haundi bat bidali nahi dio. Ia bat bitairu, mua! Ederki ba, animo beretzako eta txaloak!
Oso ondo, ze polita, eta zein da finaleko bigarren partaidea izue, Iker Animarro Bilbotarra 6 urte ditu, eta lagunekin jolastea eta piztinera joatea oso gustoko men ditu. Eta hain txintxoa da, mutik honek denetik jaten duela izue. Eta mendik bere gurasoak agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparrada bat gure ikaitzin jator honektako. Eta orain datorrela Felipe! Oso, etorri nire. Tira, Felipe iristen nahi danez, gu finalarekin az gaitezke. Ia ba, Jule, zure txanda. Final astear dago, hartu zure lekua, eta hasi nahi zunean. Bat, primeran! Bi, opi! Iru, primeran, zaitzen eska. Epa, ia ba, la, punteria. Oki, sei, haupa Jule, zazpi. Ia ba, animo, epa. Haupa Jule, zortzi. Dau, bederatzi. Bederatzi, Jule, zubionak. Tira ba, Jule bederatzi sartu ditu eta ikusi zagun orain Ikerrek zer egiten duen. Lasai Iker, patxara sartu, bat bita iru, hasi nahi zunean. Haupa Iker. Haupa Iker, ia ba. Bat, ia ba, epa, ia ba, punteria hori Iker. Iui, animo. Ia ba Iker, ongi. Epa, lasai Iker, lasaitasuna hartu, konzentratu. Epa, animo Iker. Ui, ia ba. Epa, lasai Iker. Epa, ia ba. Ui, iru. Dau, epa, ez da sartu azkenean. Haupa Iker. Ederki, Iker, iru guztira, eta finala bukatu da. Goazen aurrera. Egunak finala bukatu da. Ikus ezagun gure finalistek zer egin duten. Julek bederatzi sartu ditu eta Ikerrek berriz. Iru, beraz gure irabazlea Jule ez, bederatzi punturekin. Zorionak. Ega parian ondo den. Hemen txedan nire zikleta. Eskerrik asko. Bueno, Ikerrek gure final ordekoa denez, raketa hau eramango du opari, eta zuen txalo ikaragarria. Eta Julek erakutsi duen punteriarekin, txirrindak badu jabea, eta guk jolaserako gogoa. Gerarte lagunok, agur! Agur! Bazen! Bazen!
Txiribiton, totxu patxuzon! Mirari, aizue, Txiribiton dietan dago! Pototoak agineko mina dauka! Irekia hoa! Jopera, Txiribiton, aukiratza! Eskerrak birri todo terrenoa den! Nik uste baino larriagoa duk, Orain irekiagoa berriz. Zenbat aldiz esan behar diat, janariak ondo txikitu behar direla. Txiribiton, pantagruelon. Lasai, berrela, egingo diegu, zerbait. Txiribiton, atorna. Agin ustel hori, berea da, matxakatu egingo diegu. Bi eta hiru. Openas. Txiribiton, goron ponpon. Berriro saiatuko gaitu. Zaudete, hau da erdia, tiraldia, astera dijoa, hemen dugu mirrinatxo tiraka, baina hementxe potolo sagaztik, eutxine dio, baina eutxi ez, orain bire tiraldien izten zaion mirrinatxori, baina ez du etxitzen potolo sagazti hor dijoa, baina mirrinen. Kontxo, Txiribiton, sokatiraren arau guztiak apurtu ditu, kontxo. Pelas, sokatiran ez, agintiran ari gintuan. Zea poto alenak. Aginetako minak kentzeko, sendatzeko, tratamentu bakarra zegok, eta horrek izenadik dentista. Bautista? Nor da hori? Atletikeko atezaina? Dentista, aginetako mina sendatzen duen doktorea duk. Ulertzen? Zaudete. Aginko eskor doktorea? Kaixo bai, arratsaldeon. Begira, arazo larri bat dugu goltokian. Arazo potoloa. Bai, zure beharra dugu, bai. Mila esker, agur. Tira, listo. Pare bat minutu barruan, hementxe izango dugu. Hau zerbitzu askarra, Aginko eskor espres! Kaixo, Bilbor, hemen dator Aginko eskor! Jauna, ongi etorri, zure esanetara, txirri! Dentistaren beharra omen daukazue. Bai. Txiribitonek bai, baina nik ez, Agin xorrotza dauzkate dira. Aizagirri, egia esan, gubio goxokiak jaten pasatzen dugun osoa, eta errebizio bat ondo letorki buke. Ale, hasi egingo gara. Txiribiton, potolon, etorri. Eseri hor, Txiribiton.
How are you, Txiribiton? Potolon? Tira, Txiribiton, esan... Kontxo, Txiribiton, egunero eta okerroa oskatzen duk. Gorila, ergela. Oso ongi, Txiribiton. Tira, irekia hoa eta egin putz. Pena, Txiribiton, basurde baten korroskada ematen zian, Korroskada dotorea. Baina tira, kuarentenan jarriko dut. Bat, anestesia. Boing. Eta bi, taladroa. Pilas bikoitza, Ase danborra dantolatu duen Txiribitonek, Bai, egia da, nahastu egin da. Hau ez da Donostia, hau Bilbo da! Hurrengoa! Oai, ministro, oai, Oai, artista! Tira, sosketa garbi egingo diegu, neutrala, aukera saksen bat, batetik 3. 3. Bingo! Ire txanda, Txirri, biskor, ire txanda. Trampa izan da, trampa! Txirri, how are you? Sit down, please. Sit down, please. Tira, Txirri, esan... A, E, I, O, U, A. Naskagarria da. Bat, desinfektatu egingo dut. Bi, anestesiatu egingo dut. Bat, eta bi. Eta 3, motozerratu egingo dut. Hainbeste danborradarekin, Bizkaitar guztiak Gipuzkoar bihurtuko zarete, Eta horrengo urtean denak Erreal Zale Atletikaren ordez, Hurrengoa! Dentista basapizti hau, despistatu egin behar dut, Bataki, niretzat oso zaila bada ere, tontuaren egingo dut, ikusiko duzue. Gaixo aginkoskor doktorea. Barkatu, baina niri gauzak ondo egitea gustatzen baitzait eta erakutsiko aldira mesedez nola jezarri behar dudan trono xelebre horretan. Bai, txikito, horrela, txikito, horrela. Pikatzen ari da, ergi, eta gero nola desinfektatuko nauzu? Horrela! Estupendamentea, eta nola anestesiatuko nauzu? Anestesia, miri, horrela, eta horrela.
Eta, bai, azken kontutxo bat, bai, eta ze traste erabiliko duzu nire hortzak sendatzeko? Horko kainoi hori, horko kainoi hori. Kainoi badago, probat egin beharko dut orduan. Bat, bi, eta hiru. Listo! Amaitu da errebisioa! Gora Kakusai! Gora Kakusai! Pepillo, ez negarrik egin mutil. Hau, lasaitasuna. Ara, Pepillo, trikitroneko lagunei, ez zaigu gustatzen zu triste ikustea? Eta beraz, bizikleta bat oparitzea erabaki dugu. Aurrera, bizikleta! Baina nagusi, hau bizikletaren erdia besterik ez da. Aurrekontua txorixo tartekotan gastatzen dugu, badakizu txibitonek asko jaten duela, baina tira, igo, oso erosoa da, aire egokitua dauka, eta gainerazuk Iban Maioren antza daukazu. Bai? Zuk uste? Bai, probatu egingo dut. Hau bizikleta. Ai ama. Hau zartakoa, entrenamentu falta, aizuela uno. Momentuz trenean abiatuko gea, eta txirrinda urrengora kotziko dugu. Agur, Bilbo, agur! Barreginik bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Barreginik bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Oraindikan mutilak barretxo bat bota, bota beste bat, oraindikan bota. Oraindikan neskatxak barretxo bat bota, bota beste bat, oraindikan bota. Altza Felipe
Feliz Petro.